Meteorologian Europan aitzindari jotzen dute euren burua. Eguraldiari Frantzian tartea egiten zaio albistegi bukaeran eta baita hasieran ere. Madame, monsieur, bonjour. Azken aldian albiste txarrak besterik ez dituzte ematen eta txarrena Meteo Telebista kateak eguraldian espezializatuak eman du. Negu udari buruz hitz egiten ari da. Lasai, elurrik ez dutelako aipatzen, baina badiote 60% probabilitatea dagoela 1816tik ezagutu den udarik hotzena eta ezeena izateko. Prebizio txar hauek arriskuan jartzen dute Frantzian udako kirol nazionala bihurtzen dena, alegia edozein berdegunetan piknika egitea. Eta txarrena da, uda eza penintsulara ere zabalduko dela diotela. Frantsesek diote, udarik gabeko urtea mendebaldeko Europa osoak biziko duela. Aurre ikuspena hauei jaramon egin behar diegu, horixe galdetzera joan gara Meteo France, Euskal Met frantsesera, eta ezetz diote. Orain arteko datuekin ez dago udan gertatuko dena aurre ikusteko modurik. Beraz, ez galdu itxaropena, eguraldia zizketan 24 ordu pasatzen dituen telebista kate baten aurre ikuspen okerra izan daiteke negu udarena. Udaroko iragarpen hauek, hau da, udaran zer egingo duen jakiteko, oraindik ere iragarpen hauek oso fidagarritasun txikia dute. Zergaitik, oraindik saiakuntza fasean daude, hau da, esan dezakegu besoetako umeak direla eta oraindik ibilbide luzea daukatela aurret. Ezin dugu jakin aurtengo udan zer egingo duen, hotzagoa izango da, beroago izango den, oraindik ezin dugu jakin, izan ere iragarpen hauek ez dira nahikoa fidagarriak.